Kaixo egunon eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaur, udaliburutegiko liburuak, udaliburutegiko programazioa aurkeztera goaz, eta udaliburutegia liburuak irakurtzeko espazioa baino askoz gehiago da. Leku bizia da, herritar guztiei irekia, eta irakurzaletasuna, sormena eta adin desberdinetako pertsonen arteko topaketa sustatzen ditu. Lasarte horian, erreferentzia kultural eta soziala gunea izatea nahi dugu. Hoy presentamos una programación por el último trimestre del año, que es variada, accesible y pensada para todas las edades. Desde tertulias literarias con autores con renombre y autoras de renombre, hasta talleres innovadores para niños y niñas, pasando por actividades familiares, cuentacuentos o propuestas de sensibilización en colaboración con otras áreas de este ayuntamiento. Queremos que toda la población encuentre una actividad pues, a su gusto. Liburutegia irakurtzea bakarrik ez da, edo ikastera lekua esateaz gain, motor kulturala eta soziala ere bada. Parte hartzera, jarduerak ezagutzera eta liburutegia komunitate gisa aberasten gaituen topagunea bihurtzera animatzen zaituztegu. Eta orain Irenekin pasako dizuet, berak aurkeztuko du gauza gehiago. Eskerrik asko Ainara eta egunon guztioi. Guretzat pozgarria da hain programazio osoa aurkeztea, ilusioa handiz prestatu baitugu 3 hilekoeko honetarako. Ikasturtea motxila ibiltaria proiektuarekin hasiko dugu. Ikasturte osoan zehar luzatuko dena. Ekimen honen bidez, familiek motxila bat eramango dute liburuekin, mahai jokoekin eta sormen misio txikiekin. Familiek ekartzen dituzten proiektuekin, 3 hilean behin erakusketak antolatuko ditugu liburutegian, proiektu kolektiboa izan dadin. Literatura solasaldiak izango ditugu hilero Monika Leiba eta Itzane Usandizagarekin. Eta Juntxan, Andres Barba, Luis Carnes, Pedro Mairal, Nerea Loyola eta Jule Goikotxaren lanak izango ditugu gidari. Liburu Baby Kluba berriz ere haur txikiak dituzten familientzako hitzordua izango da. Irakurzaletasuna lehen hilabeteetatik sustatzen duen jarduera maitagarria. Tailer bereziak ere antolatzen ditugu. Lego robotika aurrentzat urriaren 25ean, esperimentu zientifikoak azaroaren 8ean, irakurketa etxean nor-nori nork helduentzat guraso eta hezitzaileentzat, eta euskaraz irakurri bitaminak. Euskarazko irakurketa modu atsegin eta motibagarrian hurbilduko duena. Ez dira faltako sentsibilizazio jarduerak ere. Hala nola, 6 eta 8 urte bitarteko aurrentzako indarkeriari buruzko ipuin kontalaria azaroan 26ean, berdintasun sailaren laguntzarekin antolatua. Gainera, Zubietako ikasleek Juan Cruz Ikerabide idazlearekin batera egindako bisita moduko batzuk izango ditugu eskoletan. Eta horrek aukera emango die aurrei literaturara hurbilagotik hurbiltzeko. Proposamen hauekin guztiekin, udal liburutegia hurbileko espazioa, erakargarria eta parte hartzailea izaten jarraitzea nahi dugu. Denok irakurketara eta kulturara hurbildu eta gozatzeko arrazoi bat aurkitu ahal izateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta animatu zaituztegu etortzea liburutegira eta proposamen hauek egin deguna etortzea eta hori parte hartzea. Oso ondo. Eskerrik asko denoi.